Angel Resunduin naiz, idazlea, eta medikoen kongresu hontara gomidatu nahi dutenean, ez nuen zalantzarik izan, bai ezko emateko, ze komunikazioaz, inkomunikazioaz gaixoen munduan, gai bat interesatzen zen dalako. Eta zer ikusi handia duelako, nahiz eta nik medikuntzaz eta zer jakinez zer ikusi handia duelako sufrimenduaren gaiarekin eta literaturak, azken nire ofizioak baita ere parte handi batean hor bisturi baten bezala lan egiten duelako sufrimenduaren, gaixotasunaren eta gai horrekin. Azkenean literaturaren egiteko ere bada eriotzari alako territorio batzuk kentzea medikuntzaren helburu da bezalaxe eriotza aldan gehiena urrutiratzea mundu aldetik. Eta, horri buruz lanean jardun, naiz gonbidapen egin zidatenetik, eta zerakalako hitzaldi bat prestatzen jardun naiz, baina buruan nuela denbora guztian baita ere horren atzean saiotxo bat egitea gaiari buruzkoa.